Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Gernika Lumon biktima guztiak aitortzeko ekitaldia egin du Amaiurrek juntetxean. Pertsona guztien giza eskubideen errespetua gatazka gainditzeko oinarria izan behar dela esan du. Eta horretarako, egindako mina onartzeak eta konpontzeak duela lehentasuna. Gatazkak iraunduen urteetan Euskal Herrian izandako indarkeria adierazpe guztiek utzitako biktima guztiak onartzen dituela esan du Amaiurrek Gernikako arbolaren aurrean. Egunean egin zuen ekitaldia eta pertsona guztien giza eskubideen errespetua oinarritzat duen agiria irakurri zuten koalizioaren diputatuek eta senatariek. Aurrera egiteko elkarrizketatik abiatu eta sentsibilitate guztiak adostasunera heltzea beharrezkoa dela uste dute. Hala ere, momentu honetan elkarrizketarako eta adostasunerako akordioak Madrilen geldituta daudela dio Amaiurrek. Aieteko adierazpena mahai gainean jarri eta ardurak har ditzala eskatu dio Espainiako gobernuari nazioarteko adituek egindako gomendioak aintzat hartuta. San Antonio enklabea dela ebatzi du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako auzitegi nagusiak. Hala, Busturiko udalari arrazoia eman dio epaitegiak. Orain, lurraren hori Busturikoa ala Sukarrietakoa den erabaki beharko du Bizkaiko Foru Aldundiak 3 hilabeteko epean. Pozik hartu du Busturiko udalak Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako auzitegi nagusiko administrazioarekiko auzien salak emon duen sententzia. Hainbat urteren ostean, San Antonio enklabea edo barrendegia dela ebatzi du, eta sententzia irmoa dela jakinarazi du gainera Busturiko alkate Miren Fatima Malas Etxebarriak. 1985 urtean, zenbait enklaberen gaineko erabakiak hartu zituen Bizkaiko Foru Aldundiak. Baina orduan, San Antonio ez zuen enklabe legez hartu. Orain, epaitegiak Busturiko udalari arrazoia eman ostean, 3 hileko epea du Aldundiak San Antonio Busturikoa ala Sukarrietakoa den ebasteko. Antxoaren biomasa indizea 24.000 tonatan hasi dela diote behin-behineko datuek. Bizkaiko golkoan gaur egun, antxoaren biomasa 66.000 tonakoa dela esan du Asti Teknaliak. Asti Teknaliak maiatzean zehar egin duen Bioman 2013 kanpainaren emaitzen arabera, Bizkaiko golkoko antxoaren biomasaren behin-behineko indizea 66.000 tona ingurukoa da. Datu horrek iazkoa gainditzen du, 2012an 41.700 tona ingurukoa baitzen antxoaren biomasa sasoi berean. Hortaz, behin betiko datuen faltan, biomasa 24.000 tonatan hasi dela ondoriozta daiteke. Eusko Jaurlaritzako arrantza zuzendari Leandro Azkuek eta Asti Teknaliako zuzendari Rogelio Pozok emon dituzte datuak. Azkuek azaldu legez, antxoaren biomasaren egoera ona erakusten dute datuek. Antxoaren biomasaren behin betiko kopurua, alandabe, itsasoa esploratzeko nazioarteko kontseilloak emongo du datorren astean. Gernika Lumoko jaiale pilotalekuak 50 urte beteko ditu aurten. Urte hurren hori gainera, ekitaldiz beteta etorriko da. Kultur egitarau zabala prestatu du jaialai elkarteak, besteak beste, hitzaldiak, foroak eta erakusketa egingo dituzte datozen hilabeteetan. Jaialai frontoiak 50 urte beteko ditu, eta data berezi hori gogoratzeko egitarau zabala prestatu du Gernika jaialai elkarteak. Kultur egitarauaren barruan esaterako, hitzaldi bat, erakusketa bat eta foro bat antolatu dituzte. Baina kirol arloa be gogoan izan dute antolatzaileek. Aurreratu dutenez, abuztuan amateur eta profesional mailetako 4 txapelketa jokatuko dituzte goi mailako zenbait puntistak. Bestalde, Josune Aristondo Bizkaiko Foru Aldundiko kultura diputatuak, Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkateak eta Miren Lourdes Garai jaialai elkarteko kideak, Gernika Lumoko pilotalekuaren garrantzia eta edertasuna goraipatu dute asteon frontoian egindako agerraldian. Gorroñoren berbetan, Gernika Lumokoa munduko frontoiriko berena da 6 puntara jokatzeko, eta pilotalekuak bizirik jarraitu dezala gura du alkateak. Horretarako, frontoiaren historia eta garrantzia ezagutarazi behar direla esan du. Bermeon ostalaritza arautzen duen ordenantza aldatu du udalak. Aurrerantzean, Alde Zaharreko ostalaritza establezimenduen arteko gitxieneko distantzia errespetatzeko beharrik ez da izango. Neurri horrekin, ekonomia sustatu nahi du udalak. Eta edertze planak turismoa herrira erakartzeko 40 ekintza zehaztu ditu. Basketur Euskal Turismo Agentziagaz batera lan egin du Bermeoko udalak, eta epe laburrera egin beharrekoak be zehaztu dituzte. Beste hainbat herritan legez, herria turismorako erakargarriago bihurtzeko edertze plana diseinatu dute Basketur Euskal Turismo Agentziak eta Bermeoko udalak. Plan horrek 40 ekintza zehazten ditu, baina Idurre Bideguren Bermeoko alkatearen esanetan lehentasunak finkatu beharko dituzte. Edertze planak helburu bikoitza du, batetik herria jomuga turistiko modura apaintzea, eta bestetik herritarrentzat zein bisitarientzat erakargarriagoa bihurtzea. Edertze planarekin hasteko, fatxada bat
batzuen konponketak eta zenbait soladuren tratamendua egitea aurre ikusi du Bermeoko udalak epe laburrera. Euskal Kopako liderra da Imanol Goñin atxituarra. 3 lasterketa irabazi ditu eta kopa amaitzeko beste 3 proba lehiatu beharko ditu oraindik. Imanol Goñin atxituarra Euskal Mendi Lasterketa Kopako lehenengo postuan dago egutegiko 3 proba jokatuta. Hain zuzen, orain arte lehiatutako 3 lasterketak irabazi dituen atxituarrak kopa irabazteko hautagai nagusia bihurtuz. Joan den asteburuan irabazi zuen 3. lasterketa Amurrion. Kopa amaitzeko 3 lasterketaren faltan, 74 puntuko errenta dauka Goñik. Domekan bestalde, Espainiako mendi lasterketa txapelketa jokatuko du Lleidan. Ereñok 7. zaldi lasterketa hartuko du asteburuan, maila ezberdinetan banatuta, 40 zaldik parte hartuko dute. Eta Aixerrotape txirrindulari elkarteak antolatuta, afizionatu mailako Urdaibaiko infernua lasterketa egingo dute. 130 kilometroko ibilbidea, Lumon hasi eta amaituko da. Morgan berriz, Baseliza arteko 4. ibilaldia egingo dute Domekan. 2 ibilbide izango dira aukeran, 23 kilometrokoa eta 13 kilometrokoa. 8:30 aterako dira ibilbide luzea egin behar dutenek, eta 10 ibilbide laburreko. Urdaibaiko txakolin dastaketaren 17. edizioa Domekan egingo dute foruan. 11 hasiko da dastaketa eta ordu batetan emongo dituzte sariak. Muñagorri elkarteak 6 pitxo prestatuko ditu bertara doazenen artean banatzeko. Belendizen San Pelaio jaiei jarraipena emongo diote asteburuan eta beste hainbat herrik San Pedroak ospatuko dituzte. Joan den astean ordea San Juanak ospatu zituzten hainbat lekutan eta suak herri guztietan piztu zituzten. Argazki bildumagaz datorren astera arte agurtuko gara. Ondo izan. Ekainako 24 Gabon, berrian zer berri, nure amakoz guzti. Ta zeuena egin, idatzi soilez ez dut minau, inolan patzerik, horrelatara eman bezala, ezeak naramani. Aizeak eman ditu, milaka abesti, aizeak eman ditu. Nahi nuke nik jakin, idatzi soilez ez dut minau, inolan patzerik, horrelatara eman bezala, aizeak naramani. San Juan zuak senti nahi, beroaren falta dut nik. San Juan zuak senti nahirik, burun zaituzte ganetik. Eskutitzetan zuek orain, berdin sentitzea modakizu ama. Ez dela inerreza, ametsak zirri borro baten, idaztea zer da.